Kaixo, Aitor Lozada naiz gitarra klasika, elektrika, basu eta rock taldearen irakaslea. Tresna aukeratzeko gogoekin zaudete, hasiko gara, goazen! Lehenik gitarra bere fundatik aterako du. Gitarra 6 soka dauzka. Egurrezkoa da eta soka pultsatuaren familiakoa da. Horrek esan nahi du sokak atxamarraz edo puaz jo behar dituzula. Atxamarra, pua. Orain gitarraren zatiak azalduko dizkizuet. Behetik hasiko naiz. Hau zubia da. Hemen soka lotzen dira eta gero beste aldean pieza hauetan lotzen dira bebai. Pieza hauek klabijeroak deitzen dira eta gitarra afinatzeko erabiltzen dira. Pieza handienari gorputza deitzen zaio eta zulo bat dauka soinua handitzeko. Gorputza hutsik dago eta soka jotzen duzunean eko bat bezala egiten du eta soinua zulotik ateratzen da. Gero mastila daukagu. Hau karratu txikietan zatituta dago, karratu bakoitza semitono bat da. Karratu hauek trasteak deitzen dira. Adibidez, lehenengo soka eskumako atxamarragaz jotzen baduzu, minota da. Baina ezkerreko atxamarragaz lehenengo trastean zapaltzen baduzu, nota bat altuago da. Bigarren trastean, beste nota bat altuago, eta abar, eta abar, eta abar. Nire gitarra tamainoa normalakoa da, baina txikia bazara, pizka bat handia geratuko zaizu. Horretarako gitarra txikiagoak daude, 3/4 tamainekoak. Gitarra klasikoa estilo askotan erabiltzen da. Pop, rock, folk, klasika eta abar. Hemen musika eskola maila hartzen duzunean folk taldean jo dezakezue edo kamara taldean. Orain gitarra klasikoa jako dizuet. Prest zaudete? Beste gitarra mota bat dago, gitarra elektrikoa. Baina nik klasikoarekin hastea gomendatzen dizuet. Elektrikoak asko pisatzen delako eta amplifikadorea eta kableak behar direlako. Klasikoaren eta elektrikoaren joteko modua antzerakoa da, baina soinua desberdina da. Entzun! Gitarra elektrikoarekin maila hartzen duzunean, rock eta jazz taldean jo dezakezue. Orain elektrikoa joko dizuet. Prest zaudete? Bukatzeko basua daukagu. Gitarra elektrikoaren antzerakoa da, baina handiagoa eta bakarrik 4 soka ditu. Bere soinua gitarrarena baino grabeagoa da. Entzun! Basuarekin rock eta jazz taldean jo dezakezue. Orain basua joko dizuet. Prest zaudete? Orain ikasle batekin lagako zaituztet. Gero arte! Hola, ni Nadir naiz eta
Hori jokot, eperra, kanta bata, eta ni hori no, 3. mailan gitxarria joten.